Kaixo, Xavier. Kaixo, ze moduz? Kaixo, Arratxaldeon, oso ondo, primeran. 8 urterekin Hodgkin linfoma detektatu zizuten. Bai, hala da, bai. Eta nola esplikatu zizuten zer den minbizia 8 urterekin? Bai, oso zaila da. Gainera, nire kasuan, ni baino lehenago nire amak hori minbizia zuen, baina bai egia da txikia zarenean 8 urtekin zaila dela. Orduan hasieratik ez duzu, etzen ulertu hasieratik. Bai, ez dakizu benetan zer dagoen atzean. Baina bai dago igual momentu bat, igual ikustezunen adibidez, ia mozti zutenean, hor bai dara igual esatezu, ostras. Impactoa. Bai, hau ez da gaixotasun normal bat, hau izan da pixka jebiagoa, ez? Nire kasuan ere, oso gaizki sentitzen nintzen, eta nire amak ikusten zuen oso gaizki neola. Adibidez, nabarituzun sintoma oso handi bat izan zela utziliola jateari. Eta nire kasuan hori oain zinizkoa. Baina, eta momentuan ere igual ere. Ze orain, osasunez, nola zaudezu, Xabi? Oain, oso ondo. Oso ondo? Bai. Txarrak handuta ondo. Txarrak handuta ondo. Bai. Oso ondo, bai, gustora. Galdetu nahi nizun, jakin minaren eta errespetuaren arteko mugan ondagoen gauza hauetarako. Claro, zu gaixo zaudenean ez daizu gustatzen horri buruz hitz egitea. Ulertzen dut. Eta detektatu zizutenetik sendatu arte zenbat denbora pasa zen? Izan zen LH-ko 3. mailan. LH 3. maila. Bai, hasi nintzala hor 4. mailan hola bisitatxoak egiten eskolara edola, baina izan zen, uste dut, gogoratzen dut, ja 5. mailaren erdian edo hasi nintzela ja klasera. Normal joaten. Zuk klaseak eten egin behar izan zenituen? Guztiz, ala egin zenituen ospitalean? Bueno, bai ukin nituela pare bat irakasle, tortzen zirela espreskin. Erreportuz edo horrela iteko. Bai, egoten ziren kontaktuan eskolarekin. Eta, ikustetzen, gai hauek ikusten ari gara eta pixkat baiz galtzeko gauza handirik, ez? Orduan zu bueltatu zinen zure adineko beste gainontzeko umeekin. Bai, nire betiko lagunekin. Bueno, bikote, kalera joango gara, bai, kaleko jendea jakimina dauka, ia zer galdetu duten. Nolakoa da eguneroko bizitza ospitalean? Nire kasuan gogoratzen dut, denbora gehiena pasatzen nuela hor oean. Manuen ere ordenagailu potolo bat, hor egoten nintzela pixka jolasten, baina gero ere familiarekin izketan, eta gero bastatelo. Eta lo asko egiten. Eta horaitzen duzu une gozoren bat bertan? Bai, gogoratzen ditut batez ere, bertan egin ditu lagunek guztiekin, hor egiten genituen planak, edo egoten ginenen elkarrekin jolasten, bai izan dituela beste lagun batzuk, zoritxarrez, jun izan direnak, eta beraiekin ere oso momentu politak eta igual gehien gogoratzen ditua momentu bat beraiekin izan daitezkela. Berriz ere, kalera goaz, ia zer galdetu duten? Beste galdera bat, Nola izan gaitezke gaixo dagoen umedo nerabe baten lagun honak? Barena, lagunak izaten. Lagunak izaten. Bai, horrela erreza. Normaltasunez tratatzen, ez? Bai, normaltasunez. Planetan kontuan izaten, nire adibidez, bai kostatu zitzaidala hasieran, hori pixkat eskola buelta, ez? Claro, eska gainera nera behatzerenean eta gazteatzeranean, ja, kuadrilla... Kuadrillan egon, kalean egon... borrokan, abertze kuadrillan kokatzen zaituzten, eta orduan hor, bai, iristen zera berriro eta non nagoen, ez? Eta uste duzu eskoletan landu beharko zela heriotzaren gaia edo adibidez, espero dugu gutxitan pasatzea, baina gelakide bat hiltzea eta nola tratatu gai hau? Uste dut inorez dagoela prestatuta horrelako lagun bat galtzeko eta nola azaldu, baita horrelako gauzak ere, bai egon daitezkela onda, umeia azaltzeko, bai gurasoei, tresnak eman, horrelako gauza bat gertatzen denean laguntza emateko. Gauzak nola kontatzen diren asko egiten du. Orain galdetuko dizu, ze hor zabiltza ere bai Aspanogiren kamiseta ekarri duzu, sudaera ere ekarri duzu, ikusi dugu. Kantzontziak ere baina ez. Kantzontziak ezin dira erakutsi hemen. Baina sinesten dizut. Aspanogi elkarte bat da, zer egiten du elkarte honek? Adibidez, nire aitari eta dauden bazkari guztiak hori, tiketak, Aspanogi. Ume bat gaixo baldin badago eta familia ez daukan geratu lo egiteko, badago etxe bat. Eta hori dana orduratzen da Aspanogi. Egiten diren ekintza guztiak, bisibilitatea egiteko, umeak ondo pasatzeko. Eta txangoak adibidez ere. Azelan puska egiten duten, Aspanogi. Txalo bero bat, Total. Eta gero ere politezaten da, kontuan izate dut ez zela anai arrebak.
Zer, nahi arrebak ere azken finean asko sufritze dute ez. Bueno, Xabier, biziki benetan eskertu nahi dizugu, ona etorri izana, Kalaskara etorri izana, hain zabalki hitz egiteagatik minbiziaren inguruan, eta, bueno, ospitalean, beharrezkoa iruditu zaigu, ospitalean dauden umeei, edo, ohean dauden umeei horlako zerbait ematea.